Mustxa.info. Lehenik eta behin, eskerrik asko, Euskal Herriko Mus txapelketan parte hartu duzun guztioi. Aurtengo txapelketa hau, ez, bereziki nahi genioke eskaini antolakuntzako kide hoi bati. Ez, hau da, Felix Urrari. Euskal Herriko Mus Federazioaren izenean, gure dolumin sentikorrena helarazi nahi dizuegu Felixen sendi eta lagunoi. Ez dago agur errazik eta are zailago da Felix agurtzea. Nabarmentzen ez zekien lagun eta kide nekazina zen Felix. Noiz iristen zen ohartu ezarren, laguntza behartzenean hortzegoen Felix prest. Zarata ondirik gabe, eguneroko borrokan bere alea jartzen zuen kide konprometitua genuen. Azken hamarkadan Euskal Herriko Mus Federazioaren sorreran eta zazpi herrialdetako muslariak herri gisa jarduteko erronkako partaide zen Felix. Nafarroan barna, mus jokoa aitzakitzat hartuta Euskal Herriaren eraikuntzan jardun zuen postari nekaezina. Azken urtetan osasunak arazoak nahiko eragozpen sortzen bazizkion ere, ez zuen lagun artean egoteko aukerarik galtzen. Bazkal ondoreko kantuetan gogoratuko dugu beti. Euskal Herri libre batean amesten dugunon bihotzetan, beti izango dugu txoko bat Felixentzat. Aurrik ez, gero arte. Zu zara txapelduna, Felix. Thank you.
Miguel Aziza. Bueno, orduan hirugarren sarie, bere izanek Iker Gorriz eta Patxi Miguelentzat. Tengo azpitxe benduna, biharren gelditu dienak, Ibai Gorriki eta Mikel Brazki. Ez da gizemat urtez pasatu batko duen, sakatakai bikotea, bi finalisten sakatako egizatek. Eta ez nuke utzi nahi kaipatuko abi Felix Urra, eta sakatako zen, bukila bat da, langilea, eta kasualidadea garrutene, jari honan txapu dinei. Gorka, garate eta gaza gabitza. A mí no me entraba, claro. Por eso. A mí no me entraba. Chao, chao, chao.